nola. Gaur atxaleko zazpietan ditu dugu ezohiko pleno bat. Bertan part gertatutako erailketan buruko irakurketa bateratu bat egingo dugu udal gobernuak zein udala aurkezen dugun alderdi politiko guztiek. Eta bueno, herritarrei dei egin, parte hartu zaten, gaur, bihar, zein aste honetan, dutuko dira konzentrazio, zein salaketa adierazpen guztietan. Hoxe, atxaleko zazpitan beraz plenoa deitzen dugu, eta bertan egingo dugu irakurketa instituzional bateratua. Hausnarketa behar dula gizarte honek, ez da normala horren beste kasu horrelakoak ematea, ez soilik erailketak, gaur hemen gaudenak erailketa bat emandalako, baina violentzia, matxismo, violentzia mota asko daude eta egunerokoan ematen dianak. Iruditzen zait, hausnarketa sakon bat egin behar degula gizarte bezala, honi benetako amaiera bat eman dize egun den artean. Eta hortarako, hezkuntza beharrezkoa da, baina ohiturak ere, honek eskela ez daukalako beste irtenbiderik. Ez deialdia egin, gaur badakite bilgune feministak atxaldeko zazpitarri dietan, konzentrazio batera dituko diola dituko dula gizartea Tolosa herria trianguloan eta bueno ba bertaratzea eta herritarrei adieraztea burutuko diran konzentrazio zein salaketa mobilizazio guztietan parte hartzea.